Apa de noi de Prodi atxizketan, eta bueno, hemen gara beste hileroko bazkide zozketa batekin, ja da ez da gizen baharrena da den, baina ja bastante egin ditu. Eta bueno, beti bezala hemen gara zozketan, horrek uste dituzute ilonetako bazkide, ba, parte hartzen duten bazkide guztiak, eta bueno, beti bezala bazkidetza sistema azalduko dut. Bazkidetza sistema urtean 10 euro ordaintzen dituzu, bueno, 10 euro ordaintzen dituzu eta bazkidetzak urtebeterako balio dizu gemerantzean. Honekin egiten duzu, gure proiektuari, ba, launtza bat ematen diozu. Ze amantaia ditu bazkide izateak? Bueno, azteko, ba, egon ikusten nahi zaten, ez? Urte horretan zehar, 12 zozketa egingo dira jolasenak, eta 12 zozketatan parte hartuko duzute automatikoki. Irabazten badezue zozketa, zuei tokatzen bazaizue, joko zerrenda bat bialiko dizuegu, eta joko zerrenda hortatik bat aukeratu behar dezute. Eta, bueno, jolas zerrenda hortan ez baduzute bat gustuko bat topatzen, gu prezio bat esaten dizugu, eta zuei prezio horren barruan dago jolas bat aukeratu dezakezute zeuen gustokoa. Gehiago ze abantaila dauzka, ba beira, oain, adibidez, zerbitzaria, Minecraft zerbitzaria ireki dugu, eta Minecraft zerbitzarian bi pizaera izan daukate bazkide dienek. Ordan bazkideek zaiten dute. Halako abantaila batzu dauzkate. Abantailak zer dira? Ba, zaitea, adibidez, kosmetiko ekstra batzuk izatea beste pertsonan gainetik. Ez, beste abantaila estilorik ez da kosmetikoa nada, baina, bueno, hoxe daukate. Eta, bueno, besterik gabe, zozketari ekingo dio, sorteriko honen opa izuete denoi, eta, ea ba, norden irabazlea. Ea ba, 20. Bazkidea izan da irabazlea, hemendik zorionak opa dizuegu, bo, dizugu. Eta, bueno, beste hoiz esan, ba, jarrai dezazuela parte hartzen, o jarrai dezazuela bidea ikusten, urrungo hilean posible data zuei tokatzea. Eta, bueno, besterik gabe urrungo hilarte agurtzen naiz, zorionak irabazlari berriz ere, eta urrungo arte, ale, aio!